Explicat lehenik, nola egan den, eta guai dila 6 hilabete Josep beti hitaz eta nahizitzin kargu hoi ni eman, makila egitia. Arrainot segidan ados, mena nizin nahi ni hau. Odin izan ez iseka bi elzinant, bi retrete, eta egin dizugu. Egin ez dut hor, Popol Bosk mendian da, betulan, eta Andre Bosk iriburun Covid-a ekidan. Voilà. Bon. Jakiteko izan da egun eta berrogei makila eginik. Lan izeger luze. Eta ordi nahi nuke zerbait erran, justut profeite zazie horiek ilan, kasu eman ezazie. Ez galt, ez utzimu nahi, ez uze besteku kene normalki. Salbu, estiku bat agitzen balin bada. Ez duz izan eriztutik. Ez? Ez duz izan. Guai hamabostek. Maialen. Oui. Maite baldo da. Elena Melaguet. Madi sen destebey. Maite Laviena. Eloïcha. Maite Mina. Monique. Johanna Monique. Andier Gastelessare. Monique. Pardon Monique. Lote dessas queijãozinhas que tá istoia, o cantalagueia, o toies cambia. Reculan paketa, erizana izapesa dendari tarteka. Gainea ez duano hartu erretreta. Isabela betiko langilele jala, burdinezkoa eta jakintza zabala. Denetan aipatzeko gu epastoala, zuzia muskildiko sare soziala. Johanitz maite dugunez sibeu, bizpalauko blabota gerezazke egun. Eskertu nahi dutugu gu ehiu lagun. Merezitu bezala ohua ditzagun. Die Brüschke aan mijn neus.